zango dikigu. Gutxienez 50 minduta daukat. Ai! Bueno, lasaitu. Nik badakit zer egin dezakezu. Zer basurdean zer egin dezake. Eta basurdeak esan zion orduan. Pasa joanegana joan, beitu da. Nire zandu dit muturra. Usten zandu daukat orain. Eta zimenetak esan ditene zaindu diola. Horrekiko duz, baina poliki joan behar. Ai, agur. Orduan, euzangoa, poliki, pasa joanen etura. Izquierda media vaya.